Nahasmendu obsesibo konpultsiboaz ari garenean, bueno, ikusten dugu ja izenean argi, ez? Bi gauza daudela bereziki, eta da alde batetik pentsamendua, obsesiboa, ez, esaten dioguna, edo parte hori, eta esaten duguna konpultsiboa da jokabidea. Zergatik deitzen da horrela? Bueno, ba, obsesibo hori da pentsamendua errepikatzen delako behin eta berriz buruan, errepikakorra da, eta konpultsiboki zergatik? Bueno, ba, ez dugulako kontrolatzen jokabidea. Pentsamenduak eskatzen digu zerbait egiteko, eta guk, pentsatu gabe edo ebaluatu gabe hori orain egokia den edo ez, nik egiteko behar hori daukat eta bestela oso gaizki pasatzen dut. Badaude egoera asko ezin dituena hori egin, eta lasaitasun hori lortu arte antsiedadea gora eta gora eta gora doa. Zer gertatzen da? Nik jokabide hau egiten dudanean, adibidez ordenatu, garbitu, edo argiak itzalita dauden konprobatu, edo etxeko atea ongi itxi dudan, hori egiten ez dudan arte, antsiedadea igotzen da, eta jokabidea egiten dudanean, kriston lasaitasuna hartzen dut. Eta orduan zer gertatuko da? Ba, buruak hori ikasi du. Nik hau egin behar dut nire burua lasaitzeko. Bai, egia da, klasifikatzen direla motaren arabera. Alde batetik dauzkagu, ba, garbiketarekin, ordenarekin eta abar dau harremana dituztenak. Gero badaude ere bai gorputzarekin harremanduta daudenak, kirola, elikadura eta horrelako gaiekin. Gero badaude, eta hau oso ez ezaguna izaten da, eta oso gutxi etortzen dira, ze deitzen dira debekatutako pentsamenduak, ez? Adibidez da besteei min emateko beharra edukitzea edo pentsamenduak izatea, ez? Edo bere buruarekiko. Ba, pertsona horiek oso zaila da gerturatzea, ba, lotsa handia sentitzen dutelako edo beldurra, ez? Hori esateari eta besteak zer pentsatuko duen, ez?